Kaixo, segundotxo bat, segundotxo bat. Bueno, iritsi da unea, zelan ikusten den. Atrás, pantalla del título, bai, itzuliko naiz, pantalla del título. Bueno. Hemen nago ba. Lehenengo intro hori ikusiko dut. A ber, ze kontatzen du, no se, ze azken, ni egia esan serio hontaz ez daukat ideiarik, itoik ez dakit. Primeran ondo entzuten zait, bueno, entzun barte beti bezala, konfigurazioa beti berdin eta joko entzuten da, ez? Orain tun timbal batzuk entzuten da, ez? Ara, Jose, bigarren egunean pozoia gaizki, eta bigarren egunean aste artean, ez? Ja lan egiteko gutxi eta sekulako kagada egiten. Poligono asko hemen, niretzako. Zuen txata pantailan daukat, orduan ondo ikusten dut. Espero dut ez diala eragotiko gehiegi. Ui, ama. Arima laguntzaileak. Ez nahi goitua olako erresoluzioan dauden bideotara, Eta simaz dago erresoluzio normal batean, baina tijerate ze moduz, ongi etorri. Hori zen? Sakatu start. Ba... Ez mareatu, ba, eske dimentsio berri bat, zeta egean, dakit gaitasuna izango dudan hemen bueltaka aritzeko. Eta ez dakit, zuen txata akaso pixat txikiago jarriko dut. Igual pixat txikiago jarriko dut, ze... Hemen resoluzio honekin oso ondo ikusten dut. Txata ondo ikusten dut, ez dut hainbeste behar. Eta akaso... Ez dakit, behan badaude... Igual gora igoko zaituzte, tola.
Ez igual hor ez dita inbeste eragotziko, eta ikusi Maria Atenea de la Sagrada Concepción. Horri ondo ikusten zaituztet, eta ez du inbeste okupatzen. Bueno, ikusko dugu. La Play. Orain botoiak eta la ostra. Iniciar sesión, no quiero iniciar sesión. Modo desconectado, etegua, jola. Hemen ez dugu lagunik. Claro, orain ez ditugu... Ez ditut zenbakiak ikusten. Bueno, hemen aldaketa txoren bat egin beharko da. Zaki, non izango den hobeto ezkerrean eskubian... Bera berriz, igual, no sé... Ez bino, behan gauza badaude, ez? Igual jarri nezake unos... iragazkiak... Eta ez ikustea hain... No sé... Pertsonaia sortzea, hemen 5 ordu. Portita. Control Z, Txatak enduta ere ez da zergatat. Ja, baina ni zuek ikusteko... Osea, ni ez zuek txata ikusteko, baina nik zuek erantzuteko eta beste pantalla batera ez begiratzeko eta ondoan edukitzeko niretzat erosoa da. Txoin, Bai, nik zuek ikusteko eta... Bueno... Ez dagona da... Zertxo bait difuminatzeko edo... A ver... Bueno, Pare bat proba gehiago. Zenbakiak antzematen dira, bueno... No sé yo, Bueno, igual zenbaki hauek ez ditugu beharko gero. Oraingoz hemen jarriko dut, eta kitxo. Gizona edo emakumea? Zer ingo dugu? Tipoaren aurpegia, rollo, gogorik ez hau egiteko. Ez dauka bat ere gogorik hau egiteko. Emakumea, pues emakumea. Los ajustes de sexo se perderán los datos de apariencia editados. Oso ondo. Ok. Emakumea, Clase, introduce un nombre. Doble mauler jarriko dugu, hori zalantzarik ez. Ostra, hau ze bihurtu zaigu. Oda, allá, Ah, bueno. Garai bateko telefonotan bezala, ez? Hau ez da inoiz hasten. Aceptar. Mugiko zalan teklatua PlayStation 3 bala da. Esan duzun bezala. Aupa estañu. A ver, soldado. Ni puta idea, nivel de alma. Zer da hau. Caballero. Cazador.
Kazadora, hotza egiten duenean, bikaina. Sacerdote eta magia ez dauka. Vaya, sacerdote de pacotilla. Mago. Vagabundo. Vagabundo, cuidado. Bárbaro. Ostra, Misty, ez? Pokémoneko Misty, tú. Vitalidad, inteligencia, cerres, resistencia badu, fuerza badu, indarra, edo. Lapurra. Caballero templario. Azkenean izango dira estadistikak izango dira, ez? Sofitia ematen du honek. Realeza. Soldado. Ez dauka dieiarik, ez dakit nola dijoan, magia, fe, suerte, hori izango da. Ez dakit magia nola funtzionatzen duen hemen sikiera. Hemen hostiak ajun barbari madagera. Barbaro, no? Estadistika dira, ez? Eta gero igotzeko aukera egongo da, ez? Bestea da soldado izatea eta jazta. Itxura gero nahi dudana. Osa, gero estadistikak igotzen dira bakoitzak bere... Bueno, niri Misty gustatu zait. Origen. Mendebaldea, ekialdea, hegoaldea eta iparraldea. Iparraldea eta honen artean ez dago ezer. Dark Souls, haupa ekaitza. Demon Souls. Eta... Hegoalde. Apariencia, origen, aleatorio. Hostia. Zarra edo gazteagoa, kurioso. Esan behar dizuet, punto ontara iristeko, eduki dudan sufrimendua. Ez da aurpegi bat bera ere gustatzen, Jende honek aspertua dirudi. Ona iristeko, esan behar dizuet, PlayStationa ireki nuen duela egun batzuk. Denak itxusia dira, bino seko itxusiak, Hori ere egia da. Viejo, ben. Sexo. Ene bada. Emakumetuago edo gizonduago. Kurioso. Esan behar dizuet. Ona iristeko sufritu behar izan dudana. Joku hau ontara jolasteko. Lehenik eta behin, jokua erosi nuen urtean, erosi nuen irten zenean gutxi gora bera. Horrela, la señora. Egin nuen, jokua erostera joan nintzen, eta gameko tipoak, haupa ibila... Ostra, ibila, izan zera zu, ikusten zaituzte, ekaitza eta ibila arroxez, eta pentsatzen un pertsona berdina zinetela momentu batean. Esan behar nuna, erostera joan nintzen, eta gameko tipoak esan zidan. Gaur egungo gamerrak, ez dakize ari zareten, hau erosten, ez dakizer, joko hau dire sufritzeko, ez dakizer. Benetan nahi duzu? Nola, benetan nahi duzu etorri naiz ordaintzera, osea, kobratu idazu eta jazta. Gero, momentuan jolastu nun pixka bat, eta etorri nintzen baionetatik olako zerbait, eta kontrola eta ez hitzedan gehiegi gustatu.
Opa, ja eskerrik asko, aldatu dut kolorea. Listo. Zitzean gehiago gustatu eta ez dakiz zer, eta albo batera utzi nun. Eta duela gutxi, urte hasieran edo PlayStationa irekin nun, pasta termikoa jarri nion, ez zuen hainbeste soinurik egiten, eta ez dakiz zerroak izer. Eta gero egon nintzen jolasten, Sonic Generationera, eta ez dakiz zer, funtzionatzen zula ikusteko, egon nintzen ordu batzu jolasten, joku hau bestea, eta ez dakiz zer. Ze game amarakoa, ez... bueno, bai, amarakoa, hori da, amarako game. Hartzaionaren ondoan dagoena, hori da, bai, justo hor, horko gameen erosinun, bai. Eta hori, probatu nun PlayStationa bazi joan, total. Aurreko ostegunean, mitiko, normalean ez dut erosten. Hola, chicos. Pues a ver si quieres comprar. Y la hostia, que sí, tío, cóbrame. Total. PlayStationa jartzen dut. Aurreko ostegunean. Eta ez dit seinalerik ematen. Begiratzen dut eta dauka HDCP Copy Protection zera bat ezin dela kendu, dauka hardware bidez, eta ezin da kendu. Orduan, erosi behar izan dut, splitter bat, daukana copy protection hori aldatzeko eta separatzeko aukera, eta splitterraren bidez posible dut konektatu nire kapturadorara. Eta orduan, esan un bueno, aurrekoan, listo, jokua sartu eta probatu eta ez dakite jokua sartzen dut eta Blu-raya sartzen da, baina ez du giratzen. Ez du giratzen, hori ja atzo, vale, atzo. Ez du giratzen, eta ni beste joku batzu probatu du Sonic Generation, hori da azkena jolastu nuna, ordu batzuk eta ez dakiz zer, sartzen da, baina ez du harrapatzen, eta ni Total, amaitu nuna. Pirateatu dut PlayStationa. Osea, sartu diot homebrew hoietakoa, egon du naiz begira nola egiten den, ez da oso zaila. Baina, nola PlayStationa daukadan konektatua Windowseko Windows bidez, zeren nire kapturadorak ez dauka driverrik Linuxen, orduan jolastu behar dut Windows daukadala. Orduan, momentu batean formateatu behar duzu USB bat FAT32en sartzeko PlayStationera eta PlayStationetik sartu artxibo batzuk. PlayStationera sartzen dut eta Windowsek ja ez dit rekonozitzen USB-a, ez dakit zergatik. Formatatu nun Windowsen. Bueno, pues ez dakit zergatik ez dian rekonozitzen USB-a. Orduan, Linuxen reboteatu, Linuxetik Windowseko disko gogorrera pasa eta berriro jarraitu irakurtzen zer egin behar nun, beste pare batetan berriro Windowsera aldatu ikusteko PlayStationan zer egiten nuen, eta Linuxera aldatu USB-tik Windowseko disko gogorrera pasatzeko, eta horrela lortu nun homebrew edo jailbreak, jailbreak keatzea konsola eta homebrew bat sartzea barruko jokuak sartzeko. Baina, gero ISOa jaitsi nahi nuen, zeren PlayStationen barruan sartu dezakezu ISO bat eta homebrewarekin posible duzu ISOa reproduzitu, baina jaisten dituzunean PlayStationeko jokuak ez datoz ISOn, datoz karpetetan. Eta orduan karpetak horiek bihurtzeko ISO bat sentitzen dut. Baina jan behar duzute nik 4 ordutan jan nuena, gaueko 12 amaitu nun. Total, ISO hori sortzeko deskargatu behar da beste programa bat, baina programa hori programa horrek eskatzen dizu PlayStation jokuko serial bat. Eta badago tipo bat oso majo archive.orgen sartu ditu la PlayStation 3ko serial guztiak eta bi gauza horiekin posible duzu ISOa montatu. Gauza da, nik ikusi nun tutorialean gaizki esplikatzen zuela nola egin behar zuen ISOa eta deduzitu behar izan nun, egin nun pixka prueba y error, eta gero deduzitu nun zergatik ISOa sortzen zuen gaizki bideoan, egin nun berriro, eta aktibatu nun FTP-a PlayStationen pasatzeko nire ordenagailutik, nire saretik barrura, PlayStationera jokua,
eta azkenean jokua reproduzitu zuen. Baina, ez zuen audiorik. Eta orduan, bueno, sin más, egin behar izan nun konfiguratu barrutik audioa badauka aukera, utzi nun segon bezala, eta orain audioak funtzionatzen du. Eta txapa hau jandu zute, zeniegon nintzen, atzo, 4 ordu puta hau konfiguratzen. Eskerrik asko. Nire TED Talkera etortzeagatik. Orduan, kabello kalbo, inbar dugu, ze gauza daude. Azkoz azkarragoan baituko nun bai. Pues dago gauza hondirik, ez dara. Despeinado atxegin dut, Despeinado edo kalbo. Calva. Bi calvo. Pues bi calvo. Calva sexy. Detalles. Ez naiz hartu kontan. Hola, oso guapa dago. Aceptar. Atzera. Eta... nola ematen diot hau nahi dut. Start. Nola ematen diot hau nahi dut. Atzera ematen badiot. Ok. Kalba ez da ikusiko gero kaskokin jungo data. Oso ondo. Ba, holaxe izango da. Egia esan, ni puta idea joku hau. Hogwarts Legacykoak okerragoak dira. Bueno. King Aland XII, by channeling the power of souls, Juegazo. Ez bazai gustatzen, bere garaian utzi nuen. prosperity to his northern kingdom of Boletaria. That is, until the colorless deep fog swept across the land. Kolore gabeko lambroa. Boletaria was cut off from the outside world, and those who dared penetrate the deep fog never returned. Ziren itzuli. But Valorfax of the royal twin Boletarian boletuz oso broke ona free dago. from the fog Boletuz and told korroketa. the world of Boletaria's plight. That the old king Alant Beste batek had aroused the old one, the great beast below Alant, Nexus, from aurrera. his eternal slumber, and that a Beti colorless aurrera. fog had swept Saruman in, bezala, siempre unleashing palantir. terrible demons. The demons hunt down men and claim their souls. Bueno, entxe bertan Those tipo who lose their souls greziar also lose their lives. mitologiako The mad titan attack the bezala. same, and chaos reigns. Valorfax spoke of the enticing power of the demon souls. Each time a demon claims a human soul, the demon's own soul is invigorated by the life force, Vale. and the power of a mature demon soul is beyond human imagination. Bueno, osea, The legends imetxu noia iba. mighty warriors were drawn to the accursed land, but none have returned. Bjorn of the Inorrez Twin bada Fires, itzuli sekulako festa dagolako da. Yurt the Silent Chief, Sage Urbane, Skurver the Wanderer, the Sixth Saint Astraea and her knight Garl Vinland, and Sage Frake the Visionary. Rake. The colorless deep fog slowly creeps beyond Boletaria's borders. Humankind faces a slow and steady extinction. The deep fog will eventually swallow all lands near and far. Vale. Hau zer da, Gondor. But Boletaria has one final hope. A lone warrior who has braved the baneful fog. Dikaina gustatu, Has the niri asko land gustatu found its zitzaidan. savior? Or have the demons found a new slave? Segituan ikusiko dugu. Rei Doran. Poligono gehiegin eretzat, Brave soul,
who fears not death. Ostra! I shall guide you. Zenbat frame segunduko ditugu. Zer da? So that you may lull Nintendo the old 94. one back to slumber. Me piro. A ver. Bene, igoko dut pixkat. Igual hemen molestatuko digutxigo. Honek. Agertzen baldima zerbait hor beharrezkoa, pues mugituko dut. Suprima la del pueblo. PlayStation. Wow, control hauek. Leer el mensaje. Ez nago ohitua PlayStationera. Hola, señor. A ver. Vale, dirección. Sprintar. Gastatzen zaio berde hori. Guardia. Fijar enemigo. R3. Hau zer da? R3 da... Fijar objetivo, soltar joystick derecho, cambiar objetivo... Ah, vale. Z. Ah, uff, muy mal esto, ¿eh? Eta da eskutuak kendu eta hartzeko. Joysticka zapalduta bai ulertu dut. R de right. Hello. Pia jona horrek, Hola, señor. Gastatu dudana, txoro. Ez dakit zergatik eman diodan botoiari. Usar objeto. Vale. Menbetik izango da, ez? Botatzen manaiz hiltzen nahi, seguro hiltzen nahi zela, que cabrones. Pixa kendu dit. Retroceder, joystick izquierdo, rodar. Mierda. Ah, vale, osea, mugitzen ari ba naiz, osea, atzera da askatuta. Bueno, ez dakit, ez nago ituta igual. Hola. Oloitu behar naiz. Hola. Boletuz. Ah, vale. Hori ikutu da, lau. Hau zer da?
Tocar archipiedra. No. Seitu dituko zea, pitipi patapu. Archimisterios. Pentsatzen duen hemen di juteko aukera neukala. Ez dirudi. Vale, hori zen. Es que, claro. Venga, va. Archimisterio. Eta hemen da hiltzen hauzen tokia. Pasatu duen zerbait, bare handi bat edo lako zerbait pasatu nun. R2 ataque fuerte. Azpikoa da, ez? Esto piño, es que ni behar dudan bakarra da. Hori bera bakarrik egin du, Neri eman neseko mandoa pasatzei du joko hau tita. Honekin, bueno. L2 parar. Repeler ataque de un enemigo. Después de parar, R1 contraatacar. O sea, parar izango da parry? L2 da azpikoa, ez du ezer egiten. Igual da... daukata taskatu. Itxoin, Daukata taskatu L2, no es broma. PlayStation bigarren eskukoa. Hola, amigo. Zailago, Zailago saiatu naiz, baina pede gutxiko parria. Hemendik ezin naitigo. Ze gutxi errekuperatzen duen horrek. Hola, amigo de YouTube. Vale, jaterakoan ezin dut. Nos matan. Hola, berak ere egiten dizkit. Barra berdea estamina. Bai, bizitari gabe, poca cosa voy a hacer. Igual horri parria edo euskalo. Ni idea. Parriarena izan behar du igual jotzen hauten momentuan. Asir amba konar... Asir arma... Ai, mierda, eman diot, eman behar ez nionari. Eta honekin blokeatu dezaket. Hello. Asir. ¿Se den a su joko?
Agur. Cambiar arma, cambiar objeto. Arma bera daukat. Eta objetua ez daukat gehiago. Tipoa hor, bueltaka. Uy, ama. Jarraitzen aldu honek, bueltaka. Ez naiz oitzen R-arekin ematera, Tutorialean nago eta ja kasi erratu naute. No me suena nada, agua. Cambiar. Etorri daiteke tipoa. Isildu da, nonbait. Ez, jarraitzen du berriz, bueltaka. Beretaz paso egin dut eta... Ha! Ui, ama. Zuzenean zuntxitu nago. El nexo te atrapa y debes permanecer, no sé qué. Bitxo hortaz horitzen naiz. Lehenengo aldian pentsatzen nuen, badago Zeldan bitxo bat zuntxitzen badituzu ondoko, uste dut, zuntxitzen badituzu ondoko zerak erortzen zaiola. Ondoko zutabeak zuntxitzen zaiola. Norbaitek martel ezagutu du. Ondo. Ikusten duzu norbait, zeratik kanpo. Kurtxotik kanpo. So the world might be mended. Kaletik aurkitu duzu. This is the Nexus. Nexus. It holds together the northern land of Boletaria. Thou canst not exit the Nexus, but each of the 5 archstones will connect them to another. Zure etxetik hurbil egiten du. R. Shorton. Has muerto y el nexo ha atrapado tu alma. No puedes escapar del nexo. Oso ondo. Eta orain nahi gabe, hilko dut norbait. Si capturas al matrimonio podrás reclamar tu cuerpo físico. Vínculo nexial. Auskalo zer diren gauza hauek. Hey! Well, you slipped through the fissure too, did you? Bai. You came for demon souls? Or to save this land and be remembered as a hero? Bi gauzak. Hunting for demons? Try one of the archstones. Now go. That is why you came, is it not? To this accursed Boletaria. Itengo du jendearekin.
A ver qué se cuenta la peñe. Beldurra daukat isa sakatzeko zen askotan isa da eraso. You new here? The name's Baldwin. Bowen. Just an ordinary black. It's simple. Just in trade, I'll give you weapons with your souls. Souls Weapons. Oso ondo. Reparar equipo con... reparatu behar da? Hiltzen zaituztenean edo? Ya estamos mal. Bueno, zu gauza hondirik erosteko segurazki, ez? Fletxa bakoitza dirua balio du, zer dau? Bueno. No interest, eh? Oraindik ez. I can tell you're not gonna... Hau, I'm Stockpile Thomas. archipiedra When de the scourge came, I didn't know what hit me. When I came to, my wife and daughter fell, but I would be Lástima. worthless in battle. At the very least, I would be happy to lighten your load and... Ah, soberakinak. Bueno, soberakinak igual gordetzeko ez galtzeko edo. Ni idea. Me daiz Best of luck igual. to you. Agur. Eta hor fondoan zer dago? Motherlode sartu dirua lortzeko Simsetan funtzionatzen du. Bueno. Consejos. Tendencia... Bueno, eta jola. Bajarse al mororen jokua dago. Ez dakit, ze joku mota den. Tipoak esan du ikutzeko no sé qué. Tocar archipiedra el rey pequeño. Palacio de Boletaria. Pues guazen. Me suena hori zela lehenengoa, ez hori zen... nola da? Esango dut. Esango dut barea zeukana. Eskerrik asko. Sufritu dudanaren ondoren jokoa instalatzeko sikiera. Neri pakean utzi, Horri nola ditzen diozute? Dragoia, Drako bat, Wyvern... Nola ditzen diozute hori? Hori dragoia... Bizitza erdia daukatil nautelako. Hori da asuntoa. Hau da itzultzeko, ez? Hau ez dut ikutu behar, ez? Ez dut nahi. Examinar cadáver. Examinatu behar ditut denak. Nik ere PlayStation martxan jarri behar dut eta demeren erritmoa jarraitu historian aurrera egiteko. Bueno, ez dakit ze ritmo klase ingo dudan, Fede asko duzuten igan, baina ni Z egean sartzen hau zutenean ez dut hainbesterako balio,
Ai. Bale, ikututa bakarri. Tardatzen du asko kargatzen arma, Pixkatu izen zarenean egurra banatuko duzu. Karratu hori. Amar da maksimoa. Ezin dut gehiago zen bizitza erdia bakarri daukat, ez? Hil nautelako, ez? Hola. ¿Sí? Ai, el ballestas. Hemen ezin du sartu ordea. Horra erortzen ba naiz? Me muero. Badirudi baiet. Mucha hierba, erdiaren ez dakit zergatik nolai bizitza oso berreskuratu halko da, baina ez dut oroitzen. Ez dakit, izango da hil nahi zelako, ez? Hemen da hiltzen baldin bazera. Pixat aguardia, Zutondon ezin da ezer egin. Erre. Pixat kontukin ibili behar da, hola. Bomba incendiaria. Archipiedras. Hachispiedras. Hauek armatuta dauzte. Biei jodiet. Hilda, hore bai? El Piedras. Hemen basagun zerbait, ez? Entrar en la niebla. Eta la niebla bere zer da? Kargatzeko, total, etorri naiteke berriz ona, ez? La niebla hori zer da? Horbean zerbait dago, ez? Ez dakit zer hartu dudan. Vale. Horrentzuten da lehengo pertsona ez dela, ez?
Boletuz. Ay, ama. Me ha hecho el combaso. Eta orain ze dena galdu dut. Orain egin dudan guztiak ez du esertarako balio. Ala da DM. Vale. Ui, akatu naute berriz. Izan leku egizten baza bertan anima berreskuratuko dituzu. Baina hil naute berriz. Orduan, hemen lortu ditudan 30 arima horiek, lortzen ditut hemen goian. Kapitxi, bai. Bale, jotzen nautenean ere, galtzen dut. Vale. Bueno, pues es lo que hay. Bueno, harrapatuta. Zergatik batzutan bai ematen dio atzetik hola sekulako zaplasteko eta bestetan ez? Hola. Bizitza gutxi, horrela. Sandwicha. Boletarius, sandwicha. Eta hori ematen zidaten, ez? Hierbas. Naiz fijatu gehiagik, igual bizitza gutxi daukadalako. Eta... Hola. Zenbat arima nitun, leheno?
Pentsatzen dena usten zela, baina ez, dirudienez. Ei, orain hemen ez dago zerrez. Leheno baziren, gauzatxoak. Zergatik, insisto, zergatik batzutan jotzen dio atzetik, sekulako zaplasteko atakatzen dut toña batean, eta bestetan, zero patatero. Hemen ja ez dago ezer. Behin bakarrik hartu zitezken. Jo! Vale. Zatoz. Examina el cadáver eta jetxin zait. Agur. Zail. Zail. Wow. Gero ez da urrutira jun, orduan eta... Zer da, el pikas. Bola jandut. Boletaria horregatik izango da. Por las bolas. Uf. Horrek ez da gaitxura honik. Eta pixkak kendu dite, Zerriak. Toke batean akatu nau. Hostia bakar batean akatu nau horrek. Pues horra iristeko komeriak. Zer da gauza, gotza bomba incendiaria, garrote, rompemaia. Ez dakit zer den gauza bakoitza. Bueno. Hori zer da ezin dudala hartu. Ezkerrean jarri dudala.
baina ezin dut defendatu. Igual, dendako tipoak arrazoi zeukan bai. A ver. Ulertzen dudana da... Osa da, tipo lehenengo ekipazioa eta bigarrena, ez? O ez? Men hau... No, igual es. Mierda. Ez asko gustatzen, baina tira probatzearren. Proba los micrófonos. Eta oso polita hau. Gainera gastatzen du... Ez du gehiago kentzen, ez? Ez dirudi. Eta baina toki hauetan ez dute zer gehiago aurkituko. El acabose. Nire sosa da sobi esan eta $1 ordu ezten duen jokua bukatzeko. Asko kentzen didate, Igual da ekipaziorik ez daukalako. Eta maila zigotzeko eta, egin behar dudana da, maila zigo arimekin. Osa, ez du maila zigoko naiz eta jolasten dudan asko, ez? Ez badut... Ba, memoriaz ikasi beharko da. Zuek zer egiten zenuten jolastu aparte gero? Laborantza pixkat egin eta bar? Horein jodio, sekulako zapla. Eta aurrekotan zer? Arimekin igotzen da maila. Pues mankeatzen pixkat hemen, Baterirurik gabe gabiltxo. Hierba de media luna. Baterirurik gabe gabiltz.
Balantza guztiaz nahi zain izibili sousetan ibilian igotzen juten zea. Ba, bueno, baina esan nahi dut igual zuzenekotik kanpo gauzak egiten edo dena zuzenekoan ez egiteko, kontzentratuak egoteko edo. Nekin botako zidala. Ezkutua L. San Urbano. Gauza orain ba ezin dudala. Ez dagoela ezer gehiago niretzat. Hierba de media luna bederatzi. Nolatan bederatzi? Rekargatzen dira? A ver. Guztiare uste DS-iroa pasatzen zuzenean nik ez tarteka zuzenako egiten ditun eta beste batzutan offline jokatu. Ez dakit ibilak esantzun batzutan esaten zuena, bueno, zonalde hau garbituko dut, bino zuzenekotik kanpo. Eta gero bosa, pues zuzenekoa, no sé. Ez dakit exactamente nola di joan, Asuntoa, orduan, ezin dut esan, ni principios dena zuzenekoan egitekotan. Hierba de la media luna rekargatu zaizkit edo hori da dena neuzkanak. Jodit ba. Zerri honek. Joko hauetan kriston paketea naiz pasa egiten ditut buru gogorra izateagatik. Bada zerbait. Nik esan barra daukat pentsatzen nula okerrago egingo nuela. Berroita margarre maian hau uste dut lehen bosa garaitu dezaketu dela. Classics. Jotzen ditala ere, Osa... Albora botatzaena, muy sobrevalora. Insisto, hierba de media luna recuperatzen dira edo ez. Mi atentzia ditzen dit, eta ez dut inoiz jolastu, eta ziosudupe pan relleno de muerto. Ostra. Ia egin dit, Bizitza pixka kentu dit, Zerbait ikusi dut mazto honen.
Ilezkorra naiz egiten dudanean kroketa. Justo bazon ikusen. Lehen behatzizten euskan ezaki berreskuratu dituzun. Bederatzi nitun hasi naizenean, ez? Edo 10 nitun hasi naizenean. Paso de vuestro culo, o sea, ez bai azute. Agur. Programatzera oso ondo pasakaita. Ondo segi. Ondo izan. Eta eskerrik asko pasatagatik hemendik. Horrek bota dit aurrekoan, ez? La piedra. Eta beste aldean. Non demontrago norbait, toxizitatea behar dut, ez dakit nik. Bai, un bitxardo hor ere bai, Hola. Bat? Nork eman dizu baimena? Ez! Ez dakit zergatik gelditu den como ataskatua, tipo. Que vienen los bichos. Bueno, hilko ziren beraia bakarrik. Ez dakit noruntza jarraitu behar dudan, ez dakit hona etorri behar dudan. Edo beste tipo hori
hiltzen saiatu. Honek zer egiten du, entrar en la niebla berez zer da, porque puedo itzuli naiteke atzera. Buah, chaval. Tendrá bitxuak hor. Los bichos. Poko batea zanen zeinek esango zuen genero superventas bihurtuko zela. Hemen ezkerrean peinote bat dago, ez? Iruditu zait beste payaso bat hemen. Good day to you. Care to look over my wares? Vale. Mostly stolen, but who's telling you? Parry, ahaztu zait. Despojo. Loto de soldado. Espada larga, lanza corta. Cota de malla. Peso de objetos. Zer da hori, lau koma hiru ehunetik. Osea, eraman dezaket pixu gehiago eta pixua da eskubikoa. Gorriz badago ezin dut eraman edo nola dago. Ze jartzen du, 10etik edo ehunetik. Baina 991 ezin ditut erosi. Eta armak ez dare. Be a brave knight or depraved slave, the demons will snatch your soul, and you'll go mad. And those who dare cling to their humanity are hunted down. Ia botatzen naiz hortik. Super fan. Bueno. Dut ikusten banaka etorri behar duzutela. Galdu duzutela zuen abantaia, payasos. Imitatu. Hello, what can I do for you? Hello, what can I do for you? Galdera bat, erosten badut objektu bat hemen, harimak, gelditzen zait objektua, galtzen ditut harimak, nola dijoa.
Kasko bat erosi dezaket, ez? Hello! Ez da, behintzat ona iristen naizena, pues juten naiz. Thanks for that. Come back soon. Thanks for that. Come back soon. Mira. Ze guapa. Aupa jarri, zer moduz? Arimekin ordaintzen du, ja, bino gelditzen dira, ja, osea, txapela hau irabazi dut, niretzako da, edo hiltzen manaute galtzen dut txapela. Haupak ixote. Ba, hementxe, pare bat aldiz zakatu nauteia. Bueltaka nabil, a ber, lortzen dudan zeu zer. Ostra, el payaso este. El hierbas. Tipo irasoka izait. Aio, pelaio. Hiltzen zen harima bakarri galtze dituzu eta dignidadea, eta pazientzia, bai. Ze, salda hil. Bizigri dago? Bueno, me la sudo. Eta bizitzeko gogoa. Baina, zuei gustatzen zaizue joku hauta. Bira, lehengo dragoi wyvern hori. Ez? Hor dago deskantxuan, mira. Eta hori bere izatxa da, edo beste bitxoa da, horre eskubik hori. Ba, gizu ez naizela ez da koskatu hemen zegoela peinukia. Negon dragoia begira. Super Nintendoan irabazitako gamer erreputazioa. Hene bada, hoi ez gara fijatu. Nik egin dut hori. Nik suntxitu dut zerbait eta bolak agertu dira. Muy chip, me parece. Hoi galtza altura eta eman didun erakustaldiakin ez zinezko, eskerrik asko. A ver... Eskerrik asko. Hiltzen dire bakarrik, ja. Nire presentziarekin bakarrik hiltzen dira. Hola, amigos de los Estados Unidos. Sí.
Nos pegan. Ay, me he pasado de listo. Naizta Kixote izan, kalbaxote, danak atzetik etortzea. Mefistófeles. Bueno, behintzat arima horiek gastatu ditut Kixoteren txapelean. Ez dakit merezi duen borrokatzea orduan peñotearen aurka. Bueno, arimaren batzuk lortzen dira eta hori baina tira. Batzutan combo mierda hori egiten dute, Ba ez dira lortzen... Muchas hierbas,